bat urtean, 2 urtean bakigu, dano dakigu, horre zer batzuk egon ziala, ezintxasun batzuk, baina 19. urtez batzen geha hemen udal batzoa areto honetan, eta urtea guetan lanetan pasatu da danetatik hemendik, ez? Atzea etxen badeu, mojak pasatu zian, konserbeluak, herriko musikuak, erbestetik etorrentzako arrantzaliak ere bai, zarakuak edo zian, ez da, okerrezpan nabil, en fin, asko pasatu di hemendikan, esan deten moduan, mutrikuntzako, piskat, mutrikun alde lan egindako jendiai mutrikuko herrixak eta mutrikuko ayuntamentuak bina herritxarren izenian aitortza hori etxeko. Ez da izango lekuko izango nik plakatxo bat, baina plakatxo hori ikusten dezuenian gogoratu. Dakazuela herri bat atzian, zuek egin dezuen lan hori dana eskertzei zuena. Zazpimendeko gauean gaude, gure lorenetan sasi, irrintzi oiu eleta ulo, marmario eta ganrasi, aizeren batan brisa galerna, gaurun gardi bihar nasi. Nikolakotan, beti esate zuet. Batu gehan danoi zehoz esateko baldin badake, eta baten bat animatzen bada, animatu zehoz egin batzuk esateko, matematik zehozen nahi badeko esan. Ez dara, Erdene freskue! Aitxan sorik ez bagen euka, zer izonegarren zazi.